Pasaren egunean, dutxatzen dengoen eta esan ziaten, Unai, zergatik hitz egiten duzu euskaraz gurekin? Eta nik esan nien, ez? Konturatu naiz euskara galtzen ari garela. Zuen adinetan ez dezute euskaraz erabiltzen. Eta egia da pena bat dela, zeren oso hizkuntza polita da eta ez baldin badugu gu mantentzen eta hitz egiten eta babesten, pixkanaka galduko degula, edo bakarrik hitz egingo degula ikastetxean. Importantzia asko dauka, zeren beraiek txikiak ikusiko dute beti esandakoa, ez? Ikusten dute beti helduak edo helduei ikusten diete eta eredu bezala hartzen dute, ez? Eta, claro, ikusten baldin baute, zuk esaten diozula euskaraz hitz egin eta gero zu ematen baldin badezu buelta eta hitz egiten baldin badezu bestearekin erdaraz, ez? Azkenean esango dute, niri esaten dit euskaraz hitz egiteko eta berak ez du euskaraz hitz egiten. Orduan, nire ustez oso garrantzia handia daukala. Beraiek ikustea guk baita ematen diogula inportantzia hori, ez? Euskarari.